geldituko da, garbia geratuko da, ber. Garbia, Ari, begiratu guztion platera. 3, 2, 1, 0! Ganoa, A ber, da zer da ikusten dena? Zer? Baina koronavirusari zagatatzen zaio. Joan eginda ez da, ha? Horregatik zer izan behar dugu, eskuak beti zelan. Ondo zer da, garbi alazikin. Oso ondo. Zer gustatu zaizue?